Estatuko beste hainbat unibertsitate publiko baino merkeagoa da Euskal Herriko Unibertsitatea. 850 euro kostatzen da adibidez, zuzenbidean matrikulatzea. Madrilen edo Bartzelonan kostatzen denaren erdia. Garai honetan danak bastante lagi gabitz, eta diru laguntzia eskergetan da, ez dakit emungo estaino ez, baina eskatu injot. Bekak eskuratzen ez dituztenen artean, geroz eta gehiago dira, matrikula ordaindu ezin geratzen diren ikasleak. 120 ikasletik, 211 pasa ziren azken ikasturtean. Horregatik jarri zuten martxan gizarte fondoa, emaitza honekin. Lortu baitugu, gure ustetan behintzat, beste modutan ikasten jarraitzeko aukeratirik ez zeukan ikasle kopuru garrantzizko bat, aurrera jarraitzeko bideak ematea. 27 ikasle baliatu ziren laguntzaz eta orain sortutako zorra ordaindu behar dute, dirutan edo unibertsitatean bertan lanen bat eginda. Erasmuseko ikasleei edo kirol probetan laguntza eman da adibidez. Ikasleak badatoz ekimenarekin, baina traba bat ere ikusten diote. Teorian ikasle batek sartu behar ditu 8 ordu unibertsitateko ikasketetan. Orduan, ordu gehiago sartzea izan lehike pega bat, o zailtasun bat karrera hori aurrera emateko. Aurten inor matrikula ordaindu gabe gera ez tedin, beste aukera badago. Kreditu unibertsitarioa jarri da indarrean, baldintza honetan. Prestamon eskatzea eta kasu honetan ordainketa unibertsitateari ikasleak epe bakar edo bitan egingo lioke, baino entitate bankarioari 10 hilabetetan aukera edukiko luke ordaintzeko. Uste dugu horrek eta beken politikak behar bada xamurtu dezakeela egoera ekonomikoak sortarazi duen situazio hori, ezta? Ikasleen kontseilutik presio egokiagoak eskatzen dituzte, eta ez bakarrik matrikuletan edo liburuetan. Euskotrenen urteko bonuak kendu debe eta ordaindu behar bikoitza hori unibertsitatea etortzeko. Orduan ez bakarrik unibertsitatekoa bera ez da asko handitu, baina inguruko gastuak bai gero eta zailagoa diela.